Zuzendari eta zuzendari ez arete na, bai? Iende asko, bai? Azteko, ni Mari Garcia, ez bizarainetik, eta gure ideia, eleatzen ipuina kontatzea, nundik dator. Talde koordinatzen ebilera batean, gure zuzendariak aipatu zigun. Beira, kontaktuan jarri naiz, eleatzeko zuzendariarekin, eta beraiek, ez dakit beraien proposamena izan zen, Josu edo zu ere, bueno, ez dakit, baina, bueno, gauza da, ba, mailara iritsi zan hori, eta hizkuntzetakoak, hau da, euskera, gazte eta ni ingelesa, ba, bueno, esan genuen, ba, baizu, jasoko dugu proposamena, eta zerbait pentsatuko dugu. Eta pentsatu genuena, azkenean, hizkuntzetatik oso erraz dugu, adibidez, ba, montatzea ipuin kontalari ekintza bat. Eta asistianak euskerakoak izan ziren. Beraiek, izeberra apurtu zuten. Bai? Eta... Ah, bueno, bale. Orduan, beraiek izeberra apurtu zuten. Eta orduan, beraiek maila guztietan kontatu zuten. Gaztekoak ere maila ezetetan, baina bueno, ingelesen arazo bat genuen. Bueno, gure arazoa da ingelesa da txinoa bezala gazteko. Orduan, esaten genuen talde, osea, gela oso batekin ez noa. Ez noa, osea, izan behar da, talde txikiak, eta zera euskera landu behar dugu, hau bestea, eta orduan erabaki genuen bost ikasleko taldeak sortzea, ba, gela bakoitzeko. Bolondrezak, pixka, bueno, ba, pixka bat, ba, improvising. Orduan, egin egin izan zen. Ba, bostikan izkazleko talde ikun, aldez aurretik ikuin klasiko batzuk aukeratu genituen, hor sortea dugu, ni eta beste mintegikide bat, ume txikia ditugu. Eta orduan, ikuin asko ditugu etxean, ingelesez. Orduan, horiek hartu, eskaneatu, eta baita ere, ni adibidez txontxongiloak nituen. Orduan, aprobetsatu genituen, eta hiru formatu ezberdinetan kontatu genituen ipuin hauek. Kontatu genuen alde batetik ipuin antzestua. Hau da, eszenatokia, ze sorte oso, Josu, sorte hona dute eleatxikoak, dakatelako antzerkia dutua. Guztu. Orduan, ze egiten dugu? Bueno, bale, ze egiten dugu? Ba, lapurtu. Lapurtu espazio hori, ez dutela, eta gainera, ia da, ez dutela erabiltzen. Eta beraien kezka hori zen, gainera, ez dugu erabiltzen, espazioa gutxi dago, eta ondatzen nahi zaigu, ez erabiltzea gati. Ba, esaten dugu, balazai, erabiltiko dugu, zehoz ere dugu dugu. Aldi honetan hau, eta ikusiko dugu aurrerantzean. Baina, bueno, hori, ba, ipuin antzestua alde batetik. Gero beste batzuk kontatu zuten txontxongiloekin, eta bideoak eta dena banitxun, hor egun godia, PTT bat, banuen, baina eta hor bideoa daude, bale? Osea, bueno, benetan, bideoa daude hor, eta ingen nuen, bat antzestua, bestea txontxongiloekin, eta bestea paperezko irudiak erabiltzen, hau da, paperezko irudiekin esan nahi dut, ba hori, ikusten ez dut, bai, eskubian ikusten ez dutena, hemen gutero azertasai. Eskubian ikusten ez duten imaginoiek hau da, kartulina, papera, margotu eta beraiek sortutakoak. Hori bai, oberena, pasa, imagina, mesedez urrengo, bueno, hemen prestatzen egon ziren. Hau da, erraldoiaren zapata antzerkirako erabili genuena. Bueno, igual horia ez da oso gramurosoa, baina, bueno, erraldoiari oso ondo benditzen zitzaion, eh? Jabeteta jaze eta oso ondo. Orduan, berez, ba, hori, bideoren bat iguala dugu ikusi. Igual urrengo, baina, bueno, denbora asko ez dugu, ze...
bueno, ala ere, ba hori, eta oberena nire ustez izan zen, prozedura, oza, esan ere, prestakuntza prozesu horretan, ikasleak niri galdezka, hau mari nola ahoskatzen da? Osa, zu klasean egin behar, a ber, repeat with me, osa, drill, drill, no, nola, mari, nola ahoskatzen da? Eso, ze ondo, osa, niri, osa, motivazio hori, tope. Gero, home, batzuk, a ber, ikasle maila oso heterogenioa. Horatera da denetarik, baina, bueno, parte hartu dute oso gustora, oso motivatuak. Hor, LH-en egin dute harremana LH-eko ikasleekin, LH-eko beraien irakasle horiekin. Hitz egiten, super gustora, osea, gustora LH-ekoak, gu ere zoratuta, ze, ondo, osea, harreman hori bultzatu behar dugu, zuzendari. Oso ondo dago, ideia, zurea izan zen, osea, eta, bueno, euskerakoak, dira, pues, gu, oi, jaso, besterik ez. Eta hor, eta adibidez, hauek, azken momentuan apuntatu ziren diberrekoak, anistazun taldekoak, eta bueno, ba, eni jarrieto irakurri zuten. Baina, bueno, baina bintzat parte hartu eta, bueno, motivatuak ere. Motivatuak eta harremanetan horko ikasleekin, horko irakasleekin ere, ba, oso gustora. Bai, eta igual, bideo txo txikia igual adugu ikusi erraldoiarena. Bueno, banuen plan B eta plan C, baina bai. Hartu gobe? Edo ez? Bueno. Ez da irutzen. Ja. Betu hor? Bai, baina ez da, ematez diot eta aldatzen. Bai. Igual. Ez que, modu de presentazioa atera dartzea. Claro, eta... Esan digute zintala, modo presentazioetik atera. Ez daukau, gira dikik. Bueno, oso polita izan zen. Oso polita, benetan. Osa, nahi bat ez zuen ikusi, ez dugu. Bueno, ez dakit, no? Bueno, ya pasa naiz. Mari García, errendireko bizarra indik ez dugu behar barren esan, interneten arazuak, gauza bat, apala, gauza bat, aurkezpena jungo da, baina nahi ez sartu lako makinek. PowerPoint eta bideo, nire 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 nire